Dena izan da, kasualidade kosmiko desberdin batzuk aurkitzen jo nintzen, eta topatzen jo nintzen, eta hola izan zen, ez? Egia da, aita hiltzanean, nik aurkitu nuela, baneukan ez, nire utxune pertsonal intimo hori, batean aitaren pelikula zarrak eta bilatzen aurkitu nuen, ezagutzen nuen pelikula bat, eta justo utxune bat zeukana barruan, ez? Pelikulak berak esplizituki, pelikularen erdian, beltz, minutu bateko beltz bat dauka, eta esplikatzen du, momentu honetan, Guardia Zibilak zinta konfiskatu zigun, beraz ez daukago irudirik. Eta gero, pelikula jarraitzen du normal. Eta hor, anekdota txiki bat zen, igual familiarako gelditu zitekena. Baina gero hasi nintzen deskubritzen ere, Zikuñako ama Virginiaren historia, hori eren aitonarekin lotzen zen, orduan, dena zen, batean, baina nahi gabe ere, baditugu historia guztiak, denen artean harremana duten historiak, guztiak eutxunekin zerikusia dakate, igual hemen badaukagu zerbait, igual, gauza intimo eta pertsonaletik aparte, publiko bat euki dezakena, eta jendearentzat interesgarria izan daiteken historia bat.